Bueno, ikusi du Anboto aldizkarian Iñaki Sagredok egin daben analizi bat atxikiko gazteluan inguruan, eta link oso interesante bat dau, ze, bueno, sartu alda bertara, eta irudean ikusi aldiez biztak, gero inguruko biztak ez lan geometria guztize, irude rekreazio bat indabe bai gazteluena, eta oso kuriosu da barruko espazioak eta ikusteko, inalda online zagoaz mobidu, zelako amildegizek eta dauzenak inguruen ikusi aldie, adibidez esan dauen zonalde hau, eta bueno, oso interesanti da. Gero audio piloa dauz, sartu alzaie audiotara eta entzun komentarizuek eta gure dan informazioa. Eta gero dago historizie, gazteluen historizie, oso interesanti ditu datuko.